Borroka eguna zena, garaiz garai, arozaro, jaiegun bihurtu dute, eta guztiak abo, feministe elastikoa, maniki baten arraro, ipini du Inditexek, noski saldu da oparo. Kalean aldarri oro bilakatu da berbaro. Beraz bertsoak jartzeak egingo duela nago. Udaletxeko moreak baino ekarpen gehiago. Udaletxeko moreak baino ekarpen gehiago. Apain jarri dute, banderolekin txokoa, gorbata morea txapak, tanula ez lepokoa, emakumeen borroka, horren da egundokoa, martxoa amaitzerako, galduagatik fokoa, kontraesan logikoa, omen da haien jokoa. Kudeatzea una da, gainditzea oztopoa, bestela nola lortuko lukete gure botoa. Bestela nola lortuko lukete gure botoa. Emakume langileak, langabetu zein behargin, berdin du izen abizen, pentsaera edo abin, nahi gaituzte kontsumista, desiragarrik askarin, hotzan eta babesgabe, ezatza parrezletagin, anzteko pairatzen dugun miseria oroarin. Enpresariak dabiltza eragin eta eragin, pintura morea botaz, guztia zuritu dadin. Pintura morea botaz, guztia zuritu dadin. Instituzio bakoitzak, du hontan bere kabida, asko dago esateko, ezigunen arira, diskurtsoek egin dute, eskuin muturrerantz bira, nahikoa ilundu baita, pantaietako distira, ta inorreztak ezkatzen lehen begiradan argi da. Irakasleak dabiltza kurrikulumei begira, ta gazteak influencer fasistekin ezten dira. Ta gazteak influencer fasistekin ezten dira. Emakume bat bikote, oiaren eskutan hil zen, ta segitu behar dute, gerora gehiago kiltzen, jendeak segitzen badu, irakurri ta isiltzen, erasotzailea bada, kalean tranquil ibiltzen,
Salaketak jartzen dira, ta inorrez da larritzen, bitartean zenbakiak handitzen eta handitzen, baina noski matxismoa ez omen da existitzen, baina noski matxismoa ez omen da existitzen. Salaketa faltsuekin zabaltzen da histeria, 0,0 bata ez omen da uskeria, salatzen ez direnetan ez dute jartzen begia, anzten dute zenbakian, sartzen ez den miseria, baina kasu batzuetan ba omen da zilegia. Existitzen etzen hori bilakatzen da egia, justifika badezake haien arrazakeria, justifika badezake haien arrazakeria. Horren adibide dira Vox eta Frente Obrero, txarrena da ez direla soilik hiruzpalau, diskurtsoa zabalduaz, doa unero, gure ingurura ere, iritsi da honezkero. Beraz martxoak 8 ez jaiegunik espero, kaleak hartu ditzagun gure oiuekin bero, eta fruituak baditu ospatuko dugu gero, eta fruituak baditu ospatuko dugu gero. Ekintza gabeko hitza, sarritan nire juzkuko, utxean geratzen dira, eta ez ditut gustuko. Gaurkoz kontra esan hori, ez dudanez gorpuztuko, bertso segida hau ez dut, askoz gehiago puztuko. Kultura beharrezko da ezin zaio eginuko, baina jaiki eta irten hau irakurri orduko, bertsoekin ez baitugu kale askorik hartuko, bertsoekin ez baitugu kale askorik hartuko.